Maltzurra zirudien, iritsi da ikastolari gero arte eta ez agur esateko eguna. Lehenengo hitzak zuentzat ikasleak. Nire kasuan gainera zuengana irakasle eta zuzendari moduan zuzentzea tokatzen zait. Irakasle bezala, eskertu nahi dizuet urte hauek guztietan nirekin partekatutako hausnarketa ugariak hainbat gairen inguruan. Ziurrenik bizikidetzako ahozko zein idatzizko hausnarketekin kokotaraino bukatu duzue, seguruenik nirekin ere bai. Baina ez dakizue niretzat ze plazera izan den zuen garapena ikustea. Azkeneko ikasturte honetan bereziki, kritikoak eta iritzi propioa duzuen pertsonak izatera iritsi zaretela ikustea. Beraz, zorionak horregatik eta segi bide horretan. Zuzendari bezala azpimarratu nahiko nuke orain dela 13 urte, batzuentzat gehiago, bi urteko gelan egon zinetelako, zuen gurasoek zuen bizi osorako opari eder bat ematea erabaki zutela, eta opari hori euskara zen. Zuetako askorentzat, beraiek ezagutzen ez zuten hizkuntza bat eskaini zizueten, eta ez edozein hizkuntza, gure Nafarroa maitatuaren hizkuntza eta gure arbasoen kultura. Herri bat, sentimendu bat, munduko ikuskera bat oparitu nahi izan zizueten. Orain, opari hori zuen ahotan dago, zuen bihotzetan, zuen altxorra izanen da betiko. Ez galdu aukera beraz, zabaldu altxor hori munduan barna eta eskaini iezaiozue zuen ondorengoei ere bai. Y cómo no, unas palabras para vuestras amás, para vuestros aitas, estas familias que hace 13 años soñaron con una educación integral, cooperativa, en euskera, y que se decantaron por Jaso Ikastola. Como director me gustaría agradecer sinceramente la confianza que tuvisteis, que habéis tenido en estos años, para dejar a vuestros hijos e hijas en nuestras manos. Algunos de vosotros y vosotras termináis ya vuestro largo ciclo en la ikastola, con la despedida de hoy de vuestro último hijo o hija. A vosotros y vosotras, deciros que Jaso seguirá siendo vuestra casa y que nos encantaría seguir viéndoos por aquí, en la fiesta de la ikastola, en el Olentzero, en carnavales, en el Oñez. En definitiva, seguir haciendo ikastola con vosotros y vosotras. Hace unos años definimos el perfil de salida de nuestros alumnos y alumnas, es decir, definimos qué tipo de personas queríamos educar en Jaso. Dicho de otra manera, cómo queríamos que fueran cuando dejasen la ikastola. Pues bien, entre todos y todas, acordamos que nos gustaría que nuestros alumnos, nuestros hijos e hijas, tuvieran estas características: responsables, euskaldunes multilingües, creativas, respetuosos, críticas, emocionalmente equilibrados, empáticas y resolutivos. Ahí es nada, ¿verdad? Con la que está cayendo ahí fuera ya nos gustaría que nuestros mandatarios, por ejemplo, tuvieran esos dones, ¿verdad? Es cierto, parecen palabras grandilocuentes, pero yo hoy aquí puedo decir que vuestros hijos e hijas, estas señoras y señores que veis aquí, tienen mucho de todas estas características y que hoy es un día para celebrar que eso lo hemos conseguido entre todos y todas. Podemos estar seguros, podéis estar seguras, de que el trabajo en casa y en la ikastola ha merecido la pena. Zorionak guztioi. Azken hitzak zuendako berriro ere ikasleak, gazteak. Eta horretarako utzidazue aurreko ikasturteko ikasleei esandakoa berriro ere esaten. Ikasle asko pasatu dira ikastola honetatik. Zuek ere orain, Olentzero egunean, ikastolako festan edo nahi duzuenean, ikasle ohi bezala etorriko zarete. Ongi etorriak izanen zarete beti. Baina ikasle horiekin hitz egiten duzunean, konturatzen zara bizitza honi zentzua bilatzeko, bizitza on bat izateko, alai eta pakean bizitzeko, garrantzitsuena ez dela zer zaren, baizik eta nor zaren. Garrantzitsuena ez dela zenbat duzun, baizik eta nahikoa ote duzun. Garrantzitsuena ez dela non zauden, baizik eta nola zauden. Beraz, ez dakit zuek etorkizunean zer izanen zareten, akaso kazetari, zurgin, mediku, tabernari, ingenieri, trapezista. Ez dakit zenbat izanen duzuen, gutxi edo asko, baina espero dut nahikoa izatea. Eta ez dakit non egonen zareten, akaso Iruñan, Bilbon, Parisen, Moskun, Quiton, auskalo. Baina bakarrik gauza bat desiatzen dut zuendako, bizitzaz gozatzea. Beraz, gazteak, zuena da etorkizuna, biba zuek. Eta jarraian, nire hitzak baino garrantzitsuagoak noski, zuen hitzak. Igoko dira jarraian gurasoen izenean Marga Gutierrez eta Txaro Ondarra, beraz, nahi duzuenean, mila esker. Arratsalde on. He sido gafas ya, después de 13 años, Arratsalde para todos, también para nosotros, que somos mucho más mayores. Quería dar las gracias primero a la Ikastola y también a Charo, que ha sido la delegada durante años y años de la... Gafas. Bien, estas palabras de hoy están dirigidas hacia dos direcciones opuestas, pero que en realidad están vinculadas, que son el pasado y el porvenir. Jaso es aquello que ya fue, que fue ayer, y quiero recordar aquí las palabras de un periodista que se llama Manuel Jaboy, seguro que a algunos de vosotros os suena. Dice siempre que tiene la sensación siempre de haber sido feliz, nunca de serlo, y que a veces piensa que ciertas felicidades, como ciertos amores, se sabe que han sido con tanto retraso que uno ya pasa la vida maldiciendo no haber estado a la altura de ese momento. A la manera perversa de la que Cicerón anunció la ejecución sin juicio de unos conspiradores, vixere, o sea, han vivido. Y que viene esas salas de 2 años que habéis vivido, esos pasillos, ese patio sin árboles, esos pasillos atronadores y esas clases de gimnasia. Espero que todos hayáis tenido muchas vivencias ahí. Por otro lado, también quería recordar ahora Mundo Viejo, ¿no? También, otra película que se llama El indomable Will Hunting, en la que Robin Williams habla con un gran estudiante que es un genio y le dice: si te preguntara sobre arte seguramente me darías una lista de libros, me hablarías de Miguel Ángel, por ejemplo, pero nunca has estado en la Capilla Sistina y no sabes cómo huele. Creo que ahora mismo os toca salir ahí a la vida, encontrar muchas capillas sistinas, encontrar a muchas personas que van a formar parte de vuestra vida y que van a ser superimportantes. Y si de vez en cuando pasáis por la Ikastola y os recibís un mensaje en el chat de la clase, o si de repente aparece una foto de hace 3 años y sonreís, de repente habrá merecido la pena este viaje. Y como nuestra forma de hablar configura nuestra forma de pensar, acabo en euskera con lo poco que sé, que son de canciones en euskera que escuchan mis hijos. Maitatu, maitatu eta arima zabaldu. Eskerrik asko eta zorionak. Nik oso motza egingo dut, eta oso de andar por casa, baina, bueno. Esan zidatenean zerbait esateko, gaurko egunetan, egia esateko lehenengo gauza burura etorri zitzaidana, izan zen nola etorri ginen 2 urteko gelara lehenengo egun hartan. Eta momentu hori nere bihotzan dago, ze oso hunkigarria izan zen, ez? Gure aurrean, bidai luzea hasten zen momentu hartan. Luzea, baina era berean oso motz. Ikastola gure bigarren etxea bilakatu zen, leku goxoa eta atsegina, konfidantzazkoa. Konturatu gabe denborak ihes egin digu eskuetatik, eta begira non gaude momentu honetan, oraintxe bertan. Umeak zineten eta bat-batean gaztetxoak, emakumeak, gizonak, bueno, hortxe zabiltzate, eh? Gazte euskaldunak, zintzoak, jatorrak, errespetoz jantziak zarete. Eta horrela maite zaituztegu. Eskerrik asko bihotz bihotzez Jasoko irakasle zein langileoi, gure seme-alabak horren ongi zaintzeagatik. Eta zorionak gure gazte hauei egindako bide luze eta motz honengatik. Ekin bide berriari eta zorte on zuen bizitzan. Zoragarriak zarete. Eta azkeneko gauzatxo bat, mesedez, euskeraz. Euskeraz egin. Nagusiak ikasleak dira, zuek zarete. Beraz, beraien izenean, Ane Zaro, Eider Orrio, Mario Rodríguez eta Iñigo Manero, mesedez, aurrera. Arratsalde on guztiei. Oso garrantzitsua da guretzat gaur areto nagusira etorri izana, egun berezi hau gurekin partekatzea. Buenas tardes a todos y a todas y gracias por venir. Es muy importante para nosotros que hoy estéis aquí apoyándonos en este día tan especial para nosotros. 14 urte pasa dira bidaia hau hasi genuenetik. Ez da bidaia huts bat izan, ez da aldaketarik gabekoa. Horregatik orain bai Jaso ikastolan izandako ibilbidea gogoratzeko momentua ailegatu zaigu. Eta horretarako zer hobe hasieratik hastea baino. Han pasado 14 años desde que iniciamos este viaje. No es que haya sido un viaje vacío, ni sin cambios tampoco, pero ahora nos toca volver a recordarlo. Y qué mejor que empezar desde el principio. Lehenengo eguna, Jaso ikastolako atetik pasa ginen lehenengo momentua izan zen. Hurrengo urteetan hau gure etxea bihurtuko zela ez genekinean. Eta gure gelakideak lehen aldiz ezagutu genituenean, Asun eta Ireneren laguntzarekin. Jakin gabe gelakide haiek gure jaso bidearen paper garrantzitsu bat izango zutela. El primer día, cuando pasamos por la puerta de Jaso Ikastola, no sabíamos que los siguientes años esto se convertiría en nuestra segunda casa. Y cuando conocimos por primera vez a nuestros compañeros de clase, con la ayuda de Asun e Irene, no sabíamos que aquellos compañeros tendrían un papel tan importante en nuestro viaje en Jaso. Urteak pasa ahala, lehen hezkuntzan geundenean Arantxa eta Kontxi lehiekin hasi ginen. Baina norgehiagoka bukatu zen, eta gaur hemendik talde batu bat aterako da. Gure LH bidean egiten gindoazen bitartean, pertsona berriak sartu ziren gu aurrera eramateko. Bai hezkuntza arloan, bai arlo pertsonalean ere. Ana, Bea, Irantzu, Teresa, mila esker benetan izugarrizko garrantzizko momentuak bizi izan genituen. Atzeraldi nabarmen, Oio, San Martin de Mus eta Isaba oroitzapenez beteta. Con el paso de los años, en primaria empezamos a jugar unos partidos Arantxi y Conchi, A contra B. No nos faltaba competitividad, pero con los años ya se nos fueron bajando un poquitín los humos y empezamos la ESO con un equipo muy unido. Tampoco nos podemos olvidar de la gente que se nos unió durante esta etapa. Arantxi, Arantxi, Ana, Bea, Irantzu y Teresa. Y tampoco nos podemos olvidar de las maravillosas y bastante memorables excursiones que tuvimos a Oio, a San Martín de Unx y a Isaba. Ondoren, hurrengo etapa bat hasi genuen, DBH. Etapa honetan, pertsona berri asko sartu ziren gure bidean. Etxean egongo balira bezala sentiarazi genituenak, eta sortzen ari ginen familian sartu zirenak. Kurtso horietako tutorei eta irakasleei eskerrak eman nahi dizkizuegu, Patxi eta Alaitz. Zuek tutore bezala izandako momentu horretan guztiek uste genuen ikasteko bakarrik izango zirela. Baina orain konturatu gara bi kurtso horiek gure harremanak indartzeko ere balio izan zutela. Después comenzamos una siguiente etapa, la ESO. En esta etapa entraron en nuestro camino muchas personas nuevas, a las que siempre intentamos que se sintieran como en casa, y a las que poco a poco se fueron integrando a la familia que sin darnos cuenta estábamos creando. Queremos dar las gracias a los tutores y profesores de aquellos cursos, Patxi y Alaitz. En ese momento que estuvimos como tutores, parecía que lo importante eran las notas, pero ahora nos damos cuenta de que esos dos cursos también nos sirvieron para reforzar nuestras relaciones. Noski, ezin ditugu ahaztu azken aldian izandako tutoreak Fer eta Amaia. Mila esker bihotzez gaur garen familia eraikitzen lagundu duzuelako. Jaso ikastola gure bigarren etxea bihurtzen lagundu duzue, eta pentsatzen duzuena baino gehiago lagundu gaituzue. Sekulako zortea izan dugu zuekin bidaia honen azkeneko urteak pasatu izanagatik, betirako gure bihotzean gordeko ditugunak. Por supuesto, no podemos olvidar a los tutores que hemos tenido estos dos últimos años de Ikastola, a Fer y a Amaya. Gracias de corazón, porque habéis ayudado a construir la familia que hoy somos. Habéis contribuido a convertir a Jaso Ikastola en nuestra segunda casa y nos habéis ayudado más de lo que pensáis. Hemos tenido mucha suerte de haber pasado los últimos años de este viaje con vosotros, lo que guardaremos siempre en nuestro corazón. Bukatzeko, hemendik bakoitzak bidaiaren zati bat eramango du berarekin, nahiz eta poliki-poliki txikitzen joan. Hala ere, batzuendako zati hori musikala izan da. Eskerrak eman nahi dizkizuegu proiektuan parte hartzen utzi digutenei. Imanol, David, Irantzu eta Eba. Pentsaezinak ziruditen gauzak egiten lagundu gaituzue. Mila esker. Al terminar, cada uno de aquí se llevará con él una parte del viaje, aunque lentamente se vaya empequeñeciendo. Sin embargo, para algunos esa parte será el musical. Querríamos agradecer a aquellos que hicieron posible el musical, Irantzu, Imanol, Eva y David, por empujarnos a hacer lo imposible. Horrela, bidaia bukatu da, eta iritsi gara nahi genuen tokira. Gure bidaia bukatu da. Argi dugu hitz hauek ez direla aski orain sentitzen duguna adierazteko. Baina hala ere espero dugu gu zuentzat, zuek guretzat, bezain garrantzitsuak izatea. Bide berri honi hasiera emateko. Así, el viaje ha terminado y hemos llegado a donde queríamos llegar. Tenemos claro que estas palabras no bastan para expresar lo que ahora sentimos. Pero aún así, esperamos que nosotros seamos tan significantes para vosotros como vosotros lo sois para nosotros, y juntos dar inicio a este nuevo viaje. Bukatzeko, mila esker Jaso ikastola posible egiteagatik gaur sentitzen duguna. Muchas gracias, Jaso Ikastola, por hacer posible lo que hoy sentimos. Bueno, eta orain bai, emozioz beteriko argazki bilduma, bizitza oso baten laburpena. Horma eta zapia jasoko duzue, horretarako zuen tutoreak etorriko dira, Fer eta Amaia, txalo bero bat. Oihan Burguete. Mikel Díaz. Clara Esparza. Maialen Laguardia. Ane Leruz. Endara Lujanbio. Iñigo Makua. Izadi Villalobos. Ane Zaro. Aitor Zúñiga. Aitor Elustondo. Uxue Jimeno. Amaia Ilundain. June Lerena. Iñigo Manero. Lorea Mariñelarena. Misael Narros. Aimar Nuin. Eider Orrio. Xabi Zazpe. Martín Zozaya. Bueno, eta orain argazki ofiziala eta nik gonbidatu nahiko nituzke hemen gauden irakasle guztioi hemen ere argazkian ateratzea. Venga.